Zaila da oraindik gaur egun galdutako bizitzak zenbakitan ematea. Orduko Eusko Jaurlaritzaren biktima kopurua 1.144 da. Kontuan izanik, ilotxak eta ospitaletan hildakoak, obi komunak, andramarikaleko babeslekoan hildakoak, baina ondoren egin diren ikerketek zenbaki desberdinak ematen dituzte. 12, 200, oso zaila da zenbaki zehatz bat ematea. Salamankako kuartel orokorretik bonbardaketari buruz ezer ez ekitela adierazi arren, honen gaineko erantzukizuna bilatzerakoan pertsona hauengana jo beharko genuke. Ristofen, Bigon, Mola eta azkenik Franco.